2019, korrika. Excuse me. Erilunda guztion andereñoa, adi pasatuko dut zerrenda. Yes, oui, mademoiselle, olala, fati den soinua zabaltzen dut mundura. Guztiok bat egitea ezinbestekoa, bakoitzaren hortasuna errespetatzea. Motorrak arrankatzeko momentuko aukera, gurea, herrikoa, korrika. Tiritapa lortzen merezi duguna, martxan jartzen hasteko egin zazu klika. Ez dugu presarik helburu argi dagota, pausuz pausu, gure ritmora.